Kaixo, ni Mikel, zu? Irune. Irune urtaskotarako. Berdin. Irune, pixkan nabil, herri politontan galduta eta zehazkin nun gaude? Ba, oin gaude Trokonizen kalle unika. Trokonizen kalle unika? Bai. Eta hoi zergatik, Irune? Udalerriko herri guztitan kale bakarra baino ezakagu. Bai, kale bakarra? Bai. Kale unika izena du? Bai. Baina, Irune, ni barkatu, baina hemen ikusten egin naiz, hor kale bat, eta hemen beste kale bat, eta hor beste kale bat. Denak izen berdinakin. Denak izen berdina dakate? Kalle unika 19, kalle unika 13, kalle unika 27, denak berdin. Bueno, egia izan, erantzun izan ezik, erantzunek badauzka auzoak, baina kalerik ez. Baina kalerik ez. Hamar herriak erantzun izan ezik, kale bakarra dakate. Ai ba, ze kuriosoa, ezta? Irune gauza bat, pasadietek hor mapa ez galtzeko, zaten niberik galdu egiten naiz, eta ikusten naiz hemen txe, Iruraiz gaunako mapa osoa, ezta? Hau Trokoniz da, hemen gaude, ezta? Hori da, eta besteak dira gure beste herriak. Gukea Euskal Herriko udalerrik sakabanatuena. Ah, bai, Bai, Arabako lautada itzazabalitz, gukea artxipielagoa, Iruraiz gaunako artxipielagoa. Bai, ojo, kristo, artxipielago badaukagu Araban, egia esan, ikusi, uarte bakoitzak eta, osea, Egeo itsaso ematen du hementxe hainbeste uartekin. Eta zuez ere hementxe, herri edo kontzeju edo zer zarete? Kontzejuak dira, bai, da udalerri bat eta 11 kontzeju. Eta herria badakizkizu... Bai, bai. Alaiza, Arrieta, Ezkerekotza, Erentzun, Gauna, Gazeo, Gereñu, Trokoniz, Langarika, eta Jauregi. Oso ondo, 10 pustarri hementxe Irunerentzat. Dana jakitea, meritu makala ez da, Gu beraz esan diazu Trokonizen gaudela, hementxe, zure herria, hause da. Eta gero badakagu hemen zatitxo bat. Ah, bai, hemen dago, no? Ba, hori da, Gasteizen dakagun lursail bat herririk gabekoa. Herririk gabe, hemen da pixka bat, inorren lurra izango bezala ezta? Eta adibidez, Irune galdera bezala, badakazue tratu edo harremana beste herri guztiekin? Ba, badakagu, gaur egun badakagu. Lehen ez denakanan beste harremana ikusten dezunez, herri batzu delako agurinetik gertugo, beste batzuk Dulantzitik, eta beste batzuk Gasteizen, orduan bakoitzak bizitza egiten du gertuenakan herria hondian. Baina hondia ekintza batzuk herrien artean jendea ezagutzeko, eta gaur egun harremana, nahiko txodak. Bai, zen bat biztan lehek zarete Iruraiz gaunan? Ustetan arabera, gea 532. 532. Eta zein da herririk populatuena edo? Erentzun 80 biztanlekin, eta txikiena Jauregi. Eta Jauregi 8 biztanle, 8 londinense baino ez. 8 londinense? Hori da. Ez zergatu londinense? Udalerriko herri bakoitza badakalako bere goitizena. Ah, tate, bale. Hemen jartzen dizkizu herri bakoitzari bere izenak, ez da? Hori da. Adibidez, Jauregiko esan dizu londinenses. Hori da, bai. Eta hori da, lainu asko dago edo eskerretik idatzen dute? Haian beran etortzen dirako beti. Ai, puntualitatea, ez da? Izaleik, Hori da, Jauregiko Brexita. Trokonizkoa nola zarete? Gukea golosoak. Golosoa, zarete? Bai, hori da. Hemen pastelerik edo bada edo? Ez, goizeko oran kamioia etortzen dena ogiakin baino gutxi gehiago. Bueno. Pentsaten den, napolitanak ere karreko ditula, ez da? Nik madalenak baino zitut frogatu. Madalenak egotzen ditu, Trokonizen golosoekin ondo. Erentzungoak nola dira? Txofleroak dira. Txofleroak? Bai. Eta hori zer da, txofla? Ideiakit. Gaunakoak? Akukerrak. Akukerrak? Eta hori zer da akukerra? Artxipielagoko espezie berri bat edo. Ja, animalia arraroren baten horako gauza, bai. Gereinukoak badakizu? Karduñoak dira. Karduño. Beste espezie bat izango dago, bai? Hori da kardo espezie bat edo. Kardo espezie bat. Gereinuko karduñoak, oso ondo. Azilukoak? Bazileruak deitzen dira. Azileruak? Aleak gordetzeko toki edo... Bale, pixka ez almazenak bezala, ezta? Bai, hori da. Alaitzako nola dira Irune, badakizu? Puerkoak, ja. Puerkoak? Txerriak, ezta? Eta hori zergatik da? Embutidozko jaten dute edo... Ez dakit, ni bertan egonan ez, eta herria garbi da, orduan, zikia dielako ez. Ez, alaitza garbia bada, beste gauza batek izango. Eta gazeokoak? Horiek gorrinoak. Gorrinoak? Gertu daudenez, lengusuak izango dira. Karo, egia, bai. Eta langarikakoak badakizu? Poderosoak. Poderosoak? Baina, dirua dakate edo? Ez dakit. Irune, azkeneko biak, Ezkerekotza? Hori, zarrapoak. Zarrapoak? Bai, ropa zarra edo, ezakit. Ez dute izango kosturera honik herrian. Hoi da, bai. Hoi inditex jarri arte hemen onduan, hasi que, eta Arrieta gehatzen zaigu. Hori dira txidurriak. Txidurriak, mapaia interpretatu dut, artxipielago bat aurkitu dugu, hementxe, Araba erdian. Mila esker, golosa, ezta? Zatea dago. Hoi da, zuei. Hoi da, ondo segi eta bani joan nio, palmera de bollo bat edo estera, edo, aber... Ea, bihatzen duzun, bai? Hoi da, egun hola izan, gero arte, agur. Bueno, Irune, golosa, zure herrin erositakoa, golosantzako palmera de bollo bat, hola programan zehar jande ezadekazu, hartu gepa.
esan dakoa beteta, bueno, Irunek emanik informazio guzia. Ni 7 urtetan ez dut horrelako mapa bat ikusi. Iruraiz Gaunak mundu osoarekin egiten du muga. Iruraiz Gaunak egiten du muga Agurain, Gasteiz, Beasain, Collado Villalba, Poza de la Sal, Minnesota. Iruraiz Gaunan esaten dizue konfinamiento perimetral da zuek parra egiten dizue. Si edozein tokitara joan zaitezkete. Baina, bueno, kontzejutaz hitz egin dugula, kontzeju bat emango dizut. Iruraiz Gaunako muga bakoitzean peaje txiki bat jarri, eta hemendik urte betera Iruraiz Gauna Suiza baino aberatsago. Eskerrik asko, Irune.